Tafaian, Tarek obedientzia ariketak egingo ditu Gabinorekin. Ona, ona, Tare. Ona. Fus. Eseri, oso ondo, eseri. Oso ondo. Geldi, Tare, geldi. Geldi. Etxan. Oso ondo. Oso ondo, Tare. Fus. No, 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 no. Fus. Ez, hori ez. Tare, ez. Fus. Fus. Eski, Fus. Begira, nahi duzu? Fus. Ez. Ez. Nahi duzu? Fus. Eseri. Orain bai, eseri. Oso ondo. Etxan. Eseri. Etxan. Eseri. Oso ondo. Oso ondo duzu, Asko ikasi duzu. Oso ondo. Zer daukat hemen? Zer daukat? Gaur irira joango gara, Tare. Kotxak ezagutu behar dituzu. Eta jendea, Ez zaude? Ez zaude joateko irira? Hartu, botatzen duzula guztia. Erreskate egoeretan, salbamendu zakur batek ez dauka distraitzerik. Horretarako, Gabinok jende artean ibiliko dutare, inguruari ez ikusiaren egiten ikas dezan. Oso ondo, ona. Oso ondo, lasai. Vale, lasai. Venga. Ona, Tare, ona. No, no. Eitu kamioia oso ondo, Eitu erdu ezer egiten kamioia. Erdu ezer egiten, bai. Oso ondo, behitu zandia dan, Autoen joan etorriari jaramonik ez egiten ere ikasi behar dutarek. Kotxen artea sartu behar gara, Erdu zu beldurrek izan behar. Bai, oso handia dira eta zarata asko sartzen dute, baina erdu zu beldurrek izan behar. Bazen biok. Oso ondo, Tare. Oso ondo. Ze ondo, ikusten? Zu beldurrek izan behar. Oso ondo. Oso ondo, Tare. Bale, buelta emango dugu. Berriro ere. Venga, berriro ere. Oso ondo, ikusten? Oso ondo, oso ondo. Oso ondo, Tare. Bai, oso ondo, txiki. Oso ondo egin duzu, oso ondo. Tarek oso ondo egin duenez, jolasteko aukera du orain. Primeran pasatzen dut elkarrekin Tarek eta Gabinok. Ona! Ona, Tare! Ze onda hartu dugu. Orduan, non dago? Non dago? Galdu egin da. Non dago? Galdu egin da, non dago? Non dago? Kakazar, galdu egin da. Behitu kotxea. Gabinok, otxakarrera eraman dutare, taldeko kideekin entrenatzera. Egunon. Gabino. Zer moduz? Zer moduz joandaztea? Bai, ondo, arazorik gabe. Jendearekin da, zer moduz moldatu da? Bai, ondo, ez du oso rarorik. Ongi. Bira, hemen daude bestiak ja lanean. Horren jarriko gara, ba. Burauz! Ven aquí, Noar! Aquí! Muy bien, muy bien, muy bien. Ahí, qué bien. Geldi? No? Geldi? Tare? Borauz! Gabino, txakurren ondora etorri behar duzu. Ondo? Ez zara. Bai. A ber, fus hori. Ona! Fus! Fus! Eseri. Erreskate lanetan, biktima aurkitu behar da naiz eta begibistan ez egon. Hori lantzeko, ariketak egingo dituzte Tarek eta konpainiak, eta horretarako taldeko kide bat ezkutatu da. Non dago? Non dago? Harrapatu behar dugu, harrapatu! Bira, bira! Non dago harrapatu behar dugu, Tare! Harrapatu behar dugu, harrapatu! Bikain moldatzen zara, Tare! Oso ondo, Tare! Oso ondo!
Oso ondo, Tare. Oso ondo. Ni honekin. Oso ondo, Tare, oso ondo. Bueno, bira, Gabino, hain ikusiko dugu animalia lanean. Diskutatu dugu jendea, biktimak izango balira bezala, beraiek etzango dira, sartu dira kamuflatzeko jantziekin, ikusmena alik eta gutxien erabiltzeko. Batez ere usaimena erabiltzeko. Orduan, Josetxok egingo duna da animalia kondizionatu, esango dio, erakutsiko dio bilatzera doala. Eta orduan askatuko du. 2 pertsona sartu ditugu, nahiko izango da bat aurkitzearekin. Bat aurkitu eta etortzeko esango diogu. Esta es mi chica. Ondo, portatu zara gaur, Segurron izango zara. Ondo portatu zara, venga, orain deskantzatxera, bale? Venga, guazen gora. Suaren antzera, biktimak bilatzeko gai izango da Tare ere gogor lan egiten badu. Horretarako, Gabinoren laguntza edukiko du eta seguru lortuko dutela. Oso ondo, Tare, hau kenduko izu. Oso ondo, Tare.